Ai, hau golpea! Ai, nere ipurdia! Gaurko paseotxoa arrisku kirol bihurtuko duzu, neska? Barkatu. Aizu, neska? Zure aitona erori eginda, neska? Alferrik ari zara, Lorek ez dizu entzun. Ez du entzun? Zertan ari da? Musika aurikularrekin entzuten? Ez, Lorea gorra da, horregatik ez du entzuten. Lasai maitea, ondo nago. Estropezu egin dut patakonekin, baina ez dut minik hartu, ez kezkatu. Ze onda ulertzen duzuen elkar? Zaila da zeinu hizkuntza? Beste edozein hizkuntza bezain zaila eta erreza. Eskuetan daude hitzak, niretzat ezinbestekoa da. Lorearekin elkar ulertzeko beharrezkoa dudalako. Eta Loreak ez du besterik behar, ondokoek bera ulertzeko gai izatea ere beharko du. Bai, noski, guztio bezala. Finean, denok behar dugu ingurukoek esaten duguna ulertzea eta guk ingurukoei ulertzea. Hori da komunikazioa. Loreak ez dauka komunikatzeko inolako arazorik. Bere hitz egiteko modua ezagutzen duen norbait besterik ez du behar, baina zein hizkuntza dakiten irakasle edo interprete gutxiegi dago. Hori da arazoa. Medikuarekin elkar ulertzeko trabak izan ohi ditu. Eskoletan ere zeinu hizkuntzako irakasle eta interprete gehiago behar dira. Eta telebistan ere eduki gehiago behar dira zeinu hizkuntzan, baita azpitituluak ere. Nik ere ikasiko nuke zeinu hizkuntza zurekin hitz egin ahal izateko, eta lagunak izan gaitezke. Loreak dio berak ere nahi duela zure laguna izan, berari ere gustatzen zaio bihurrikeritan ibiltzea. Segura nago lagun onak izango garela, ederki ulertuko dugu elkar gu biok. Azte parea, urrengo aldrebeskerirako prestatzen hasi beharko dugu.